Arratsalde on hori, beste behin ere, hemen, zue guztion artean, hemen, Urdaibai Berzenterretik, ni neu Edorta Unamuno, bertoko teknikari eta biologoa, gaur zuen guztiontzat, naturanesi, horrel artean, ikastaroa martxan eramateko prestatuta. Konbetatuko dizuet nola izango den gaurko ikastaro honen egitaragoa edo, ze hainbat ataletan banatuko dugu, eta, bueno, printzipioz, 3 atal izango ditu, lehenengo aurkezpen txikitxo bat, nondik ari garan ikastaroa martxan jartzen, gero, gitxi gora bera, hegaztiak eta ezagutzeko guk erabiltzen dugun metodologia bat, hegaztien jarraipenak egiteko, gaur egun hemen inguruan dauzkagun hegaztiak eta ezagutzeko nola guk hemen Aranzadi Zientzia Elkartetik eta Urdaibai Berzenterretik egiten ditugun saioak, eraztunketa saio txiki bat eskainiko dizuegu, egun argiak bintzat jarraitzen duen bitartean, gero, hemen Urdaibai Berzenterretik eta gure paduretan dauzkagun kamerak erabiliko ditugu inguruan dauden hegazti horiek identifikatzeko, ikusteko eta jakiteko nola gozatu genezaken beraiekin, eta azkenik horrelako adibide erreal bat, nola hegaztiak tresnatzat erabiliz, gure eskoletan eta gure eskola-umei nola sartu dakieken hezkuntza barruan tresna bat edozein proiektu lantzeko eta edozein eskolan ikusten den edozein materia lantzeko. Gauza pilo bat gaur ikusiko ditugunak, eta gero, esatea baino ez, hementxe grabatuta geldituko dela, eta gure YouTubeko kanalean ikusi ahal izango duzuela, etorkizunean ere, beraz, lasai, ez zaudetenok badaukazu aukera, eta beste momentu batzen ikusteko. Nahi baldin baduzue gurekin konektatu, posible da, YouTube bertatik dagoen txatetik, zuen galderak, iradokizunak, hausnarketak eta egiten nahi baldin baduzue, eta horrela, izan genezake elkarrizketa bat, naiz eta zuzenean izan orain, baina zuek ere parte hartzeko. Nik neuk, nire imagina ikusiko duzuek kasu batzutan, eta batez ere, saiatuko naiz erakusten inguruan daukagun guztia, eta dauzkagun hegaztiak. Nirekin ere, nire laguntzaile bat edo behintzat nire lankide bat egongo da, Adrian, gero ezagutuko duzue, eraztunketa saioa aurrera darbagun bitartean, eta denok jakiteko, oraintxe momentuan entzuten ari zaretena. Da, zuzeneko soinuak orain momentuan Urdaibaiko paduretan entzun daitezkenak. Beraz, erakutsiko duzuen momentutxu batetan zer nolako lekuan gauden, naiz eta zuetariko asko agian ezagutuko duzuen Bizkaiko txoko politau, eta baita ere Urdaibai Berzenterra. Aurkeztuko dut momentutxu batetan, eta gero joango garaia hegaztiekin buru balarri sartzera, hegaztiak ezagutzera, naiz eta zuek ere ezagutzen dituzuen, eta ikustera adibide simple batzuk nola hegaztiekin lan egin daiteken gure eskoletan, eta batez ere aldela eskolatik kanpo. Beraz, erakutsiko dut zuet oraintxe, guk martxan daukagun zuzeneko kameratariko bat, eta hortxe da, bitu. Beitu, hementxe ikusten duzue zuek, oraintxe momentuan, Gautegi Sarteagako padura. Agian jarriko naiz segundotxo batetan, hementxe, gero kenduko naiz, hemendik bitartetik, baina, hementxe ikusten duzue, Gautegi Sarteagako padura, berton, hemen erdi-erdian ikusten duzuen eraikuntza hori, da Urdaibai Berzenterra, seguruenik zuetariko askok eta ezagutuko duzue, baina besteran ez duzuenak ezagutzan, jakin dezazuen, hemen Bizkaian, Gautegi Sarteagako herrian kokatuta dagoen hegaztiak eta beraien migrazioari buruzko zentru bat da. Guk hemen lan egiten dugu batez ere hegaztien ikerkuntzan eta kontserbazioan, eta gure lanik garrantzitsuena esango genuke dela hegazti munduaren divulgazioa edo hegazti munduaren zabaltzea, jente
guztiaren gana, bai guri etortzen zaizkigun bizitarien gana, baina baita ere inguruan dagozan jente guztiaren gana, eskolatara, eskola umeen gana, bai etxeetan zaudeten guztion gana, zuzenekoak eta erabiliz. Beraz, gure lanik garrantzitsuena hegaztien munduaren divulgazioa. Eta horretan daroagu, behintzat, 2012tik zentroak ateak ireki zituenetik, hementxe lanean hegaztiekin. Orain momentuan zuek ikusten ari zaretena, zuzeneko irudiak dira, momentuan, gaur, abenduaren 15ean, arratsaldeko oraintxe momentuan, 40 minututan ikusi genezakena Urdaibaiko padura polit hauetan. Emango dugu bueltatxo bat ikusteko nola dagoen ingurua, zelako udazken esango genuke, udazken irudiekin edo udazken udazkenetik ingurako paisaia dagoen, eta noski, sasoi desberdinetan hegazti desberdinak, eta gaur ere ikusiko ditugu horietarako hegazti batzuk, baina lehenengo guazen kokatzera non gauden, hemen, Urdaibai berzenterra eta inguruko paisaia. Padurak, Urdaibai danok dakizuenez gainera itxasagar bat da, eta gu itxasagarren barruko aldean gaude, hemen ikuste ditugu inguruko mendiak, hor Ereñozar, han goian ermita daukara, oso leku garrantzitsua, Santi Mamine, inguru guzti hori, Artadi benetan polita, gero, gure padura inguruan dauden basoak ikusten direnak, aristiak dira, aristiak, altzadiak, eta hemen inguruan ikusten dugu landaredi guztia, hori, horizka ikusten dena, leskadiak, oso leku garrantzitsuak batez ere hegaztien kontserbaziorako, eta paduretan. Jarraituko dugu, ikusten zuen zerua guztiz argi, baina belainoak ere badaude kostaldetik batipat, eta hemen ikusten da, atxarreko artadia, artxefondoan, lainoak estaltzen, ditugun basotxoak, aristiak batez ere, hegaztiz betetako aristiak, Euskal Herriko edozein lekutan aurkitu ditzazkegun hegazti guztiak ere hementxe. Eta zuek idea bat egiteko nondik ibiliko garen, gaur arratsaldean, hementxe ikus dezakuzuen paisajea. Gero, hurbilduko gara apur bat bertan dauden hegaztiak eta ezagutzera, baina nik uste lehenago eta behin hausnarketa bat egiteko garaia ere badala, ikastan honetan landu dituzue bai landareak, bai habitatak, ekosistemak, hainbeste gai desberdin landu dituzu eta gaurko honetan hegaztiak tokatzen dira, ezta? Badakit beste animali mota batzuk ere, animali familia batzuk eta ere landu dituzuela, baina sarri askotan nik esaten dudana da, jendeak esaten du normalean hegaztien buruz gutxi dakiela, baina esango banizueke hegaztiak direla gure, bai ez gure kultura bakarrik eta guretzako ere animalirik ezagunenetarikoak eta gertuenetarikoak, batzuk erdinakete sinistu ere egingo, ezta? Baina nik argi daukat, zueri galdetzen badizuet zenbat narrasti espezie ezagutzen dituzuen, batzuk ezagutuko dituzue, batez ere kanpokoak, kokodriloak eta anakondak eta boak eta, baina Euskal Herriko gutxi batzuk ezagutuko dituzue. Galdetzen badizuet zuhaitzeri buruz, agian gehiago, ez da, aritzak, eta arteak, eta lizarrak, eta urkiak, eta bestelakoak, ez da, baina horretarik ere, bintzat Euskal Herrikoak batzuk ezagutzen ditugu. Baina hegaztiak, esaten baldin daizkizuet, ziur nago zuetariko edonork, 10 hegazti baino gehiago ezagutzen dituzuela. Zergaitik? Gure inguruan dauden animali batzuk dira. Animali gainera erraz ikustekoak. Ez pentsatu ornitologoa izan behar denik hegaztiak eta ikustera joateko. Ez dituzue behar, lesmatikoak eta horrelako teleskopioak eta bai dituzue, kasu batzutan ikusteko politagoak eta aukera hobea izango duzue. Baina nik uste dut begibistaz ere eta belarriak irekita izan da ere, gure inguruan, zuen eskolatan, zuen etxe inguruetan, zuen kaleetan, hegaztiak beti agertzen diren animaliak dirala. Eta danako ezagutuko dituzue, txolarreak, nahiz eta izenak euskaraz, edo gazteleraz, edo ingelesez, edo latinez, ezagutu, baina danako ezagutuko dituzue txolarreak, arranoak, kaioak, flamingoak, antzarrak,
ahateak, beraz, guzti horiek hegaztiak dira, oiloak ere hegaztiak dira. Eta guzti horiekin lan egin daiteke, ze hegazti bakoitza da mundu bat. Hegazti bakoitzak ditu bere ezaugarriak, hori bai, hegaz egiten dute, ez denak, adibidez, hor daude oiloak, hor daude kiwiak Australian, eta ezagutuko dituzu gainera. Baina hegaztiak denok ezagutzen ditugun animalia batzuk dira, eta oso gertukoak. Gaur, gainera, saiatuko naiz, zueri gerturago erakusten hegaztien mundu hori. Eta nik uste dut, egunarria joan aurretik, urrengo atalera pasatu beharko ginakela, ze gaur, guk badarogu hemen Urdaibai Bird Centerren hegaztiak ikasten, eta hegaztiak jarraitzen, hainbat urte, eta horretarako metodologia batzuk ditugu, eta bata da, eraztunketaren metodologia. Zer da hori? Guk hegaztiak harrapatu egiten ditugu, hori bai, 10 aldiz esango dizuet, jartzen ditugu sare batzuk, sareekin hartzen ditugu hegaztiak, baina sare hauek eta jartzen ditugun metodo hauek, hegaztieri ez die inolako kalterik egiten. Hori da, lehenengo eta garrantzitsuenetariko gauza, hegaztiak harrapatzeko orduan, beraiei kalterik ezin dakioke egin. Guk hegaztiei eta harrapatzen ditugu, identifikatu egiten ditugu, eraztundu egiten ditugu, horretarako eraztuntxo bat jartzen zaie, zenbaki batekin eta gure nan bat edo identitate karnet bat izango baditzen moduen, jartzen zaie, eta gero, neurri batzuk hartu ostean, askatu egiten ditugu. Askatu segidan, ontsa ikusiko duzue guzti hori. Eta zertarako, beraien joan etorriak eta ezagutzeko, nondik datozen, nora doazen, zenbat denbora bizi diran, zelako ezaugarria dituzten, zer dan daukaguna gure inguruan, jakiteko, noiz etortzen diran, eta batez ere garai honetan, Darbohausen garai hauetan, ikusteko urtetik urtera nola evoluzionatzen duten hegazti desberdinen populazioak, eta zen nolako hegaztiak nola aldatzen diren urte batetik bestera. Batez ere, ikusita gaur egunean gauden egoera latz honek begiratuta, ezta? Aldaketa klimatikoa, beroketa globala, nola aldatzen diren hegaztien populazioa, zelako hegaztien jaitsiera dagoen beste batzuen igoera populazioetan, eta horretarako guzti horrentzako erabiltzen dugu eraztunketa. Baina ez hori bakarrik. Eraztunketak baimentzen duena da, gertutik hegazti bat ikustea, txori bat ikustea gertutik. Eta guk hori ere baliatzen dugu, bai gure eskola umeekin, eta bai bertora iristen diren bizitariekin, batzutan, aukera dagoenean, behintzat hegaztia gertutik ikusteko. Guk horrelako lana egiten gabiltzan bitartean. Beraz, nik gonbidatzen dizuet gaur, gure inguruko basoetan dauden hegaztitxo batzuk ezagutzeko. Orain momentuan, garrantzitsua. Beitu, hemen ikusten ditugu, orain, mokozabalak eta bestelako hegazti batzuk, nire lankide bat dabil kamera mugitzen, ikusten ditugu gure urmaelean, baina gu, gaur, oraintxe momentu joango gara, hegazti txikitxoak ezagutzera gure inguruan daudena. Eta edonork dauzkazuenak oraintxe momentuan, neguan ondino sartzeko gaude, baina udazken amaieran neguan, zuen inguruan. Ezagutuko ditugu txori txikiak. Eta nola lan egin daiteken beraiekin. Beraz, 2 minutu emango dizkidazue, montatuko dut kanpoko zeta, eta hortxe bertan hasiko gara eraztunketa kontuekin. Eta ikusiko dituzu hegaztiak zuzenean, eta bizi-bizinik. Oraintxe arte, segundo bat.
Eta oraintxe momentuan, ja, harrapaladan ikusten duzue, hementxe montatu dugu kanpoko set hau, kanpoan eraztuntzen dugu normalean, eta hegaztiekin kanpoan ibiltzen gara, eta hor, naiz eta fresko egin eguraldi itzela daukagu, eta bueno, hemen aurkezten dizuet nire lankidea, Adrian, eta gaur nire laguntzailea izango da ere eraztunketa saio honetan. Batez ere saiatuko gara ikusten, zer nolako hegaztiak ikusi ditugu gaur basoan, eta adibide txiki bat, oso azkar egiteko gauza izango da, hegazti hauek, orain dela, ordu laurden bat, hasi aurretik harrapatu ditugu, saretxo batetan, orain momentuan dauzkagu, hemen ikusten duzuen poltsa hauetan, eta zergaiti poltsa hauetan? Ze, bueno, behin, harrapatuta daunenean, guk sartze ditugu poltsetan, ez estresatzeko beraiek, ez gaituzte ikusten, eta horrek baimentzen du guk alizatea, beraien manipulatu eta hartu datu pila bat, gero beraien jarraipenak egiteko, batez ere beraien kontserbazioari begira. Konforme? Orduan, hasi horretik, 3 gasatxo. Ikusten dituzue, nik erakutsiko dizuet, horrentzan noia. Beitu, hemen daude eraztunak. Hauek dira, guk erabiltzen ditugun eraztunak hegaztieri ainkatxoan jartzeko. Gu, Arantzadi Zientzi Elkartean gabiltza eraztunak jartzen, eta eraztun bakoitzean, esan dizudan moduan lehen, izango litzake gure nan bat izatea moduan, zenbaki batekin eta helbide batekin. Eta bakoitzean, hemen hainbeste daude, honek oso txikitxoa dira, eraztun hauek, bakoitzean jartzen ditu modelo bat, letra bat, esango genuke, 5 zenbaki, eta gero gure helbidea. Eta gure helbidea da Arantzadi San Sebastian. Horrela deitzen da, guk erazten dugun bulegoaren helbidea. Hau txikitxoa da, erakutsiko dizuet, ze hauek dira txori txikieri jartzeko erabiltzen ditugun eraztunak, orain ikusiko ditugun txoriak. Baina, badaude beste gazti batzuk handiagoa direnak, beraz eraztun handiagoa behar dutena. Eta hemen erakusten dizuet adibidez, beste eraztun handi batzuk, eta hauek erabiltzen ditugu, adibidez, arrano arrantzaleak eraztuntzeko orduan, eta ez dakit hortik ikusiko duzuen, baina hortxe ikusten da. Nola daukan Arantzadi San Sebastian eta P eta zenbaki bat, hortxe, 0, 0, 3, 4, 8, dena delakoa. Guk horrelakorik ez dugu jarriko gaur, arrano arrantzalerik ez baitaukagu, baina bai jarriko ditugu txikitxo hauek. Eta horretarako, ikusiko duzue nola jartzen ditugun. Konforme? Venga, bagoaz. Beraz, lehenengo eta behin, esan dizuet, hegaztiak gure basoan saretxo batekin harrapatu ditugu, sartu ditugu poltsa hauetan, eta hauetatik hasiko gara ikusten zer dan dagoena, eta hainbeste gauza egin behar ditugu, lehenengo identifikazio. Hau oso hegazti bitxia eta polita. Bitu, erakusten dizuet hemen, garrapoa. Erakutsiko dizuet, hurbilago. Bitu, hau da, garrapo bat eta dagoeneko ja eraztuna jarrita dauka. Eraztun honek esaten digu nongoa den, eta kasualitatez, garrapo hau, hemen eraztundutakoa da. Beraz, askar hartuko dizkiogu datu batzuk eta askatuko dugu. Gure basoetan bizenen txori benetan polita. Normalean, hegaztiak oratzeko eta minik esartzeko, badaude moduak, oratzekoak, horrela kalterik ez diogu egiten hegaztiari eta nahiko lasai, aunque danok esango duzue, gustora ez dago, noski ezetz. Askoz ere gustorago dago, aske dagoenean. Beraz, orain hartuko dizkiogu datu guztiak garrapo honi, eta askatuko dugu berriz ere jarrai bezan bere bizitzan zehar. Bale? Bagoaz. Lehenengo eta behin, badakigu garrapoa dela. Guk, hemen, badaukagu horrelako formulario bat, eta hortxe jarri behar ditugu datu guztiak. Guztiak, lehenengo eta behin, zer den. Eta esan dugu garrapoa, baina guk hemen jartzen baldin badugu garrapoa guk geuk ulertuko dugu. Baina adibidez,
estatuko beste jende batek, kanpokoak, Euskal Herrikoak ez denak, euskeraz ez dakienak, ez. Gazteleraz jartzen baldin badugu, gazteleraz hitz egiten dutenak bai, baina ingelesak ez. Orduan, hemen daukagun gai bat da, jartzen dugula izen zientifikoa, eta izen zientifikoa da latinez. Eta latinez, hegazti honen izena da Sita Europea. Beraz, Sita Europea. Hori da. Eta orain, hurrengo gauza, eraztuna dauka jarrita. Beraz, irakurriko dugu ze eraztun zenbaki daukan eta zeinena den eraztun hau. Ze normalean, hemen inguruan gureak ibiltzen dira, baina sarritan harrapatzen ditugu beste batzuk kanpotarrak direnak. Eta komentatuko dizuet, Eta eraztun hau da, 3K, 0 bilau, 0 bost. Gauza gehiago, begiratu behar dugu hegazti honen sexua. Albaldin badugu jakin eta adina. Eta horretarako begiratu behar izaten ditugu dauzkaten lumak. Ze hegaztiek urtean zehar lumak aldatu egiten dituzte. Batzuk, jaiota batera aldatzen dituzte lumatxo batzuk. Helduak direnean aldatzen dituzte agian luma guztiak. Eta segun eta zen olako lumajea daukaten, gu jakin genezake hegazti hau. Aurten jaiotakoa bada, edota beste urteren batetan jaiotakoa. Eta horretarako lumak begiratu behar ditu. Eta begiratuko dugu kontrasteak. Bai, lau bat jarri. Bueno, 3 bat da, Bai, eta hau, zergala, ez kolorea gaitik. Normalen koloreak izate dituzte nina milamen Adrianegaz hitz egiten, eta koloreak ikusita jakin genezake arra edo emea den. Kasu honetan igual emea. Eta gero, jakiteko zelako egoera fisikoan dagoen, ikusiko diogu zelako gorputzera daukan. Zelako egoera fisikoa daukan ikusteko. Ea zelako muskulatura daukan eta ea gantzik edo ez daukan. Jaten duenaren arabera. Horretarako, badago horrelako gida bat, eta guk putz eginda, hegaztitxoni, ikusiko diogu bere bularra, aber zelako egoeran dagoen. Konforme? Bueno. Dugu gantza bat, muskula oso ondo dagoen hegazti bat da, osasuntsu dagoen hegazti bat. Eta beraz, oraintxe bakarrik, honik gelditzen zaio gauzatxo bat, jakitea zenbat pixatzen duen. Eta horretarako, hemen daukagu pixu bat, digitala, uste dut ikusten dela, ez da maila ikusten den, eta egingo duguna da, pixuan sartu, 25 bat. Ikusi, egingo dudana da gauzatxo bat, ze ez dakit ikusten den, bai, ikusi dut, primeran ikusten dela, eta beraz, ja, dagoeneko ordua da hegaztitxo hau, bere zereginetara bueltatu dadin. Uste dut dena dagoela ez da berean. Primeran. Badauzkagu datu guztiak, eta orain bakarrik galditzen zaigu gauzatxo bat. Hegazti hau baskatzea. Entzun duzue, agur eta dena esan digu. Bueno, ez dakit, agian azarre xamar dago eta beste zerbait esan digu, baina, bueno, bitzat, joan da, elegante, eta orain, bera jarraituko du bere bizitzarekin. Beste hegaztitxoa. A ber, zer gatu horrengo. Batzuk ezagunak, beste batzuk, agian guretzako esain ezagunak. Hau gerotxorako utziko.
Pasen hemen dagoena ikusten, bai. Entzuten dugu askatu duguna hortxe abesten, edo guri, iseka egiten, igual, ez dakit. Bikotearekin dago. Beitu, bikotearekin batila. Hau bai, hau, aipatu beharrik ere, ez dago ze gaztidan. Gero gainera hitz egingo dugu, Hau danok ezagutzen duzue. Txantxangorria. Hau ere, eraztunarekin. Txantxangorri bat, eta txantxangorria gauza kuriosoak ditu, Txantxangorria, danok uste dugu dela, bertoko hegazti bat, eta noski, hemen abia egiten du. Eta udaberrien eta gure artean dago, gure hortuetan, gure inguruetan, gure basoetan, eta ikusten dugu. Baina batez ere ikusten ditugu neguan. Neguan etortzen dira kanpoko txantxangorri pilo bat, eta beti daukagu hemen euskararen simbolo moduan ere, daukagu euskararen txantxangorria, baina duela gutxi izan da euskararen eguna, eta hortzi txantxangorriak gora eta bera, orain dauden txantxangorriak hemen inguruan, eta Euskal Herri inguruan, gehienak euskaraz agian ikasita daukatelako, baina gutxi xabar. Normalean hitz egiten dute Errusia inguruko hizkuntzak, Baltiko itsaso inguruko herrialdetatik datozelako. Lituaniatik, Suediatik, Finlandiatik, Letoniatik hurbiltzen zaizkigu. Negua pasatzera, iparralde urrun horretatik Euskal Herrira arte. Eta txantxangorri hauek dira inguru horietakoak. Beraz, pentsa, euskaraz agian ikasi dute, baina oso urrunekoa. Beste hizkuntza batzuk ere badakizkite. Beraz, txantxangorriakin ere, tita gainera eraztunduta dago, arrapalada batetan. Bat igrekoa, 6 bederatzi, 3 bederatzi. Txantxangorria ikusi dugu, ikusiko dugu ze adin daukan. Bai. Normalen izaten ikuste, punto txonatzeko hori. Ezkane gozka. Hau ez da aurten jaiotako txori bat, hau da gutxienez aurreko urtean edo lehenago jaiodan hegaztitxo bat. Beraz, urte bete baino gehiago daukan hegazti baten aurrean gaude, Eta hori tela marinera asko da, Beraz, honi ere berdina jarri diogu, sexua ez dakigu ze lumajean berdina dira, arra zein emea, beraz, jarriko diogu ez dakigula, sexua, baina bai ikusiko dugu bere egoera fisikoa. Gantza, bat, muskula, 2. Eta, noski, berriz ere, pixatu eta askatuko dugu. Amazortza. Hau, zuretzak. Eta, badoa. Egaztuntzen dugun batan bat. Ezagunekin jarraituko dugula uste du. Bai, ezaguna da. Eitu, amilotxa. Amilotxa urdina. Eta hau, eraztun egingo dugu, tita batetan, bale? Diga. Eraztuna, jarri behar zaien honi, ez da izango arrantzalearena. Aurkitu beharko dugu bere tamainako eraztuna, eta izango da, hemen daukaten modelo hau, bale? Orduan, hori zerretik, daukan tartxoaren arabera, daukan hainkatxoaren arabera, jarri beharrekoa, bale? Orduan, hartuko dugu, hegaztia, eta eraztuna. Lehenengo igual esango dugu. Lau igrekoa, 8 bederatzi, 7. Beitu, hurbilduko nahi zorra, horrela ikusiko duzue prozesu guztia. Beitu, hemen dauka, hegaztitxoaren hanka eta eraztuna. Eraztuna jarriko diot hanka horretan,
Eraztunak daukate horrelako irekiera bat. Hortxe ikusten duzu jarri dodala, eta orain, alikate berezi hauekin, zulotxoak ditu, minik ez egiteko, zulo horiek dauzkat, eta behar da tokatzen zaion lekuan. Hartzen da, eta zanpatu egiten da, eraztuna itxi arte. Eta horrela itxi arte. Nik naiz eta indar pila bat egin ez diot minik egingo, hegaztiari. Eraztuna jarriko zaio. Hankatxoan ez oso estu, ez oso nasai. Ze bestelan kalte egin dizaioke. Beraz, eraztun honekin, adibidez, nik erlojua daukadan moduan, jarraituko du bere bizitza osoan. Bere bizitza egiten, amen. Daukazue, amilotxa. Amilotx urdina. Eta orain jarraituko dugu datua hartzen. Venga. Tita. Kasu honetan, beste hainbat datu hartu behar ditu. Ze, eraztuna oraintxe jarri diet. Beraz, hartuko dizkiegu hainbat datu. Lehenago eta behin jarriko dugu adina. Adina horretarako begiratuko dugu, kontrastearen arabera ikusten da, segun eta zen nolako koloretako lumak dauzkan, badakigu heldua ala gaztea den. Hau da, amilotx bat aurten jaiotakoa. Beraz, jarriko dugu 3 bat. Eta sexua jakiteko kolorean arabera arran itxura dauka, baina ziur ez nago. Beraz, ez baldin bagaude ziur, ez dakigula jarriko dugu. Eta gero, hemen dauzkadan, regla hauekin, hartuko dizkiegu neurri batzuk, eta bat izango da egoarena. Egoa, 72, eta P3a 47. Eta orain bukatzeko lehen egin duguna, gantza, muskuloa eta pixatu. Erakutsiko dizu ezen bat gantz daukan honen. Oso ondo dagoela ikusteko, heitu. Ondo jandako hegazti bat, gantza, 3 ikiniko dezagun, muskuloa 2. Eta pixatuko dugu. Ez dizuet esan, baina hegaztitxo hauek, hau, behintzat, da Euskal Herrian urte guztian bizidan hegazti bat, 10,9. Eta, agur. Eta orain, zita batekin. Beste hegaztitxo bat. Hau ere, oso ezaguna horregaitik gorde dut zuek ikusteko. Hau onditxo hau da. Kaskabeltza. Usten duzu, Zer nolako hegazti polita. Kasu honetan, oraintxe erakutsiko dizuet, korbata beltz handi horrekin ar bat. Kaskabeltz arra. Eta heldu bat, aurten ez dana jaio, ez dakigu igaz edo lehenago. Baina hau ere, eraztunduko dugu. Zer ez dauka eraztunik. Hartuko dugu hankatik. Usten badi. Honi, jarriko dizkiogu beste bat handitxoagoa dena. Beste modelo bat. Baina, ez da bizitza. 3K, 0,4, 3. Ai. Hemen da. Hemen da. Diogu. Dagokion lekuan. Eta hurrengo datuak. Egoa eta luma bat. Egoa. Dagoen. Eta gero, neurtzen dugu normalean, hemen ikusten den lumatxoa. P3a da.
hau da, hirugarren luma. Lehenengoa oso txikitxoa da, bigarrena eta hirugarrena. Larrogei, hirurogei, egoa. Dantza hiru muskulu bi. Bada, bera bizitza egitera. Eta orain arte ikusi ditugunak, txantxangorria izan ezik, txantxangorria seguruenik kanpotik etorritakoa da, besteak dira gure inguruan bizi diren hegaztiak, baina orain erakutsiko dizuet bat oso berezia. Gainera gaur, zuek zuzenekoa jarri duzuen leku horretan ikusi duzu horrelako hegazti bat, laranja kolorekoa, burua beltz estilokoa, oso hegazti polita, berezia eta gure inguruan ez dana ugaltzen, oso iparretik datorkigun hegazti bat. Amentxe. Negu txonta. Ikusi, Negu txonta. Oso urrunetik, iparralde urrunetik, Eskandinaviatik, Siberiatik, Errusiatik, negua pasatzera gure ingurura etortzen da hegazti benetan polita. Hegazti txikia, baina milaka kilometro egiten dituena bidaietan. Hegazti honekin geografia asko ikasi daiteke. Egon zan hemen garai bat, horrelako negu txonta hainbeste etorri zirela gure inguru batetara, Barazarrera, egon zen lo egiten zuten leku bat, milioi terdikoa, milioi terdi hegazti, errez esaten da. Eta egon ziren negu batetan, egunero lo egiten leku horretan, egunero ateratzen ziren, eta beraien artean aurkitu ziren Moskun edo Errusian erastundutako negu txontak. Beraz, pentsa, nondik datorkigun hegazti hau, oso urrunetik. Aurten, pilotxo bat etorri dira, guk hemen badaukagu gure txonta, baina hau negu txonta bakarrik neguan. Eta ez negu guztietan, negu batzutan etortze zaiguna. Beraz, hau ere erastunduko dugu eta utziko dugu bere bizia egiten. Konforme? Eta ea, beste norbaitek, adibidez, Errusiarren batek, hartzen duen negu txonta hau beste lekuren batetan. Konforme? Hau ere. Honi... Eta honeri ere berdina, lehenengo adina ikusi. Eta zuek ere ikusi dezazuen, oso ondo ikusten da. Gu normalean begiratzen ditugu lumak eta zenolako luma dituzten da. Batez bere, hemen agertzen diren luma hauek. Hemen agertzen direna. Kobertora handiak. Eta ikusten dugu denak direla laranja punta badaukat eta beltza, tiki, eta batean bi daude bordetxo txuria daukatenak eta ez daukatena punta naranjarik eta marroiska direnak. Horre nahi du esan, luma horiek direla aurtengo txita batenak, aurtengo txori batenak. Beraz, hemen ikusten duzuen hegazti hau, jaio da hor nonbait iparralde urruneko taiga batetan, adibidez, baina aurtengo maiatza ekainean. Beraz, urte txorik ere ez daukan hegazti bat da. Negu txonta bat, gero, arra da, burua baltz koloreko lumekin dauka, gero baltza jarriko zaio udaberrirako, beraz, ar gaztetxo bat aurten jaiotako. Eskatuko dut, baina lehenengo, datu guztiak hartu behar ditugu. Larogeita hamasei, hirurogeita hamabost,
zaitu guztien. Sortze. Eta honekin, hau askatzen dugunean, eraztunketa saiotxoa ikusi duzue, eta emango didazue 2 minutu berriz ere batzeko gauza guztiak eta jarraitzeko zuekin, baina barrutik, epeletara noa, ze hemen nahiko fresko egiten ari da, iluntzen ari baita, bale? Eta aprobetxatu behar dugu egunaren argi guztiak, minutu guztiak. Barrura guaz. Agur. Arte. Bueno, eta amentxe jarraitzen dugu berriz, ikusi duzuen nola egiten ditugun jarraipenak hegaztiekin, eta hegazti txikiekin batez ere, eta orain, eguna joan aurretik, badauzkagu ondino hainbeste gauza kontatzeko, eta ondino badaukagu ordu erditxo bat, eta garrantzitsuena. Guazen ikustera, zer dan orain momentuan gure inguruan ikusten diren beste hegazti batzu. Ez hainoikoak, uretako hegaztiak ezagutuko ditugu oraintxe momentuan, eta gure basoetan eta ere ibiltzen diren batzuk, baina horretarako egin dugu eraztunketa saioarena. Sartuko gara gure zuzeneko kameran, eta zuzeneko kameretatik hasiko gara ikusten gure inguruan dauden hegazti batzuk. Eta ikusteko nola landu daiteken hegaztiekin edozer gauza naturan. Hemen irlatxo bat ikusten duzu, Irlatxo hau gugandik guk kamera batzuk dauzkagu jarrita paduran, eta padurako kamera horietatik guk aldugu manejatu, eta hortxe ikusten dituzue hainbat hegazti, ezta? Batzuk ikusten dira zuriak, eta hemen ikusten dugu bat, saiatuko naiz hurbiltzen aldudan zoom guztiarekin, hortxe. Eta honek hemen ikusten diran hiru zuri hauek dira mokozabalak. Bat dago hor, hegal batetan ikusten dena mokoa ez dagoena lo, hirugarrena, hauxe ikusten dena, eta hortxe ikusten zaio erdiko horri nolako mokoa daukan, goilara baten estilokoa, eta nola harrapatzen dituen arraintxoak eta izkirak eta moko horrekin. Orain, momentuan atxeden hartzen daude. Baina datu gehiago. Aurten, adibidez, gure inguruko eskolatan, Montor eskolan da, Urritxindor eskolan, musikakoa eta gautegi zartagako herri eskoletan, urte asko daramatzate hegaztiekin lanean.
urtero proiektu bat lantzen dute hegaztiekin, hegazti eskola izenekoa, eta bertan hegazti bat aitzakitzat hartzen da, tresnatzat hartzen da, eta beraiei buruz ikasten dute alduten guztia, bai beraien biologia, bai beraien migratzeko erak, migratzailea baldin badira, noski, bai beraien tamaina, bai, edozer gauza, eta horretaz baliatuz, ikasten dituzte, eskolan eman beharreko, irakasgai guztiak, ez da, bai, matematiketak ikasi, geografiara, hizkuntzetara, esango dizuet zeraitik, eta edozelako beste materiatara, ez da, ikustezzunekoak egiten, denetarik egiten, hegazti bat aitzakitzat hartu. Kasualitatez, aurtengo urtean, mokosabala, da, beste bat etorri da bentsa momentuan. Hortxe ikusi dugu, fijatu zaitezte zelako mokoa daukaten, hau da, zuzenean, Beraz, ointxe momentuan gertatzen ari dena hemen eta entzuten ari garena Urdaibaiko biosfera erreserbatik, Urdaibai berzenterrotik. Beraz, mokosabala aukeratu dute aurtengo hegaztien modura, eta egingo dituzten lanak izango dira, esan dituen guztia, ikasiko dute beran biologia guztia, migratzailea dira, eta zergaitik dino migratzailea, fijatzen bazarete, hor erdi-erdian dagoen hori, erastun bat dauka. Badakit, zaila dela zuek hortik ikustea, baina hementxe ikusiko duzue gauza berde xamar bat daukala, plastikozko erastun bat dauka, letra batzuk eta ditu, eta guk irakurri ditugu hor jartzen dituzten letra eta zenbakiak, bidali dugu gure ofizinaren bitartez, eta erantzun digute nongoa den. Danimarkako mokosabal bat da. Beraz, Danimarkako mokosabal bat duela 6 urte erastundutakoa, Danimarkan, abian zegoela, eta 6 urtetan zehar ibili da, batetik bestera, urtero, bueltan egiten du Danimarkara abia egitera, baina aurten negua pasatzen amentxe daukagu Urdaibain. Horrekin, hainbeste gauza ikasi daitezke, nondik nora ibiltzen dian, non dagoen Danimarka, Frantzian gelditu zen, gainera, Frantzia ere non dagoen, zelako lekuetan gelditu den, adibidez, Gironden, Laluag edo Erreketan eta itxasadarroietan, horrekin, hainbeste gauza ikasi daitezke geografiari buruz eta gure munduari buruz. Eta ez hori bakarrik, adibidez, beste mokosabalak daudenak, gehienak herbereetatik etortze zaizkigu. Eta guk badauzkagu kontaktuak ere ez bakarrik herbereetako hegaztiekin, baita ere herbereetako eskolekin. Eta urtean behin egiten dugu, eskolak bildu, adibidez Montorre eta Urretxindorra, eta baita ere Terschelin deitzen dan Frisian Irlatako eskola txiki bat, beraiek handauzkate mokosabalak abia egiten, guk ez, eta beraiek konektatzen dira gurekin eta ez hori bakarrik. Baita ere Senegaleko beste eskola txiki batekin, Senegalera sarritan joaten dira negua pasatzera hegazti horiek. Eta egiten dugu bideokonferentzia bat, 4 eskola txiki hauen artean, eta bakoitzak kontatzen ditu bere esperientziak hegazti honekin, non ikusten duten, zer egiten duen beraiek, zer garaitan daukaten, zer lan egin duten, zerako abestiak egiten ditugun, eta horrelako gauza pila bat lantzeko aukera ematen du. Ez hori bakarrik. Hala, beste mokosabal bat iritsi da, Gaur gaude, justo orantxe, guk normalean Urdaibai berzenterra esaten dugu dela hegaztientzako aireportu bat, eta hortxe etortzen dira hegaldiak adibidez, Herberetatik, edo Afrikatik, Norvegiatik, eta amintxe pista hauetan lurra hartzen dira, eta ontxe gabiltza ikusten zertan gertatzen dena. Eta ez hori bakarri, mokosabalari buruz hitz egin dugu, baina hemen dabiltza ahate txistulariak, zenbat eta zenbat hegazti ikus ditzakegun padura hauetan. Hurbilduko gara, iritsi ari dira hegaztiak, eta batez ere mokosabalak, kaioan ikusten da, arrano-arrantzarearen etorriko da, baina goaz hurbiltzera, eta beste hegazti ezagun batzuk ezagutzera. Hurbildu gaitezan, amintxe erdian dagoen hegaztitxo honetara, danok ezagutu duzuen, ubarroia, ur-erroia. Gainera, nik hitz egingo dizuet hegaztiari buruz ikusteko ere gure kulturan zelan txertatuta dauden, eta nola, herritik herrira, izenak ere asko aldatzen dira, eta guk ubarroia, euskara batuaz ubarroia moduan ezagutzen dugu, kormorana ere ezagutzen da,
Eta zergaitik ubarroia, ur erroia. Erroiak dira beleak, beleen antzekoak, beltzak, eta honi beti ipini zaio, beltza izateran, uretako belea izango bazen moduan, ez da, uretako erroia, ubarroia. Baina, bueno, badaude hainbeste izen, kostate osoan, karrabasoa deitzen zaio, sakiloa deitzen zaio, motorroa ere deitzen zaio, bueno, hainbeste eta hainbeste izen daukan hegazti famatua. Gure artean ez dago abia egiten, baina bai negua igarotzen. Fijatu zaitezte zen nolako lumaje polita erakusten digun. Agian nik kenduko naiz hemendik ze, gero agertuko naiz berriz, baina hori kenduko naiz eta disfrutatu daigun honelako hegaztitxoetaz. Ikusten duzu, Ubarroia gure begira, ubarroi heldu bat, eta hortxe. Saiatu gaitezen beste hegaztiren bat ikusten, eta gero ja, adibide praktiko bat jarriko dizuen. Ea, gure ingurura etorri baldin badira, kameratik gertu, behitu. Hemen ikusiko dituzue orain, zagutuko duzue, beste hegazti elegante eta polit bat urrunetik etortze zaiguna. Ahate txistularia. Eta zergatik txistularia? Fijatu zaitezte zelako doinuak entzuten diren, inguruan. Txuiu, hau ez, hau ahate basatzea izan da. Baina, entzuten dituzuna, txuiu, horre dira ahate txistularia. Hemen, erdi-erdian ikusten duzuen hau, ar polit bat. Jana bilatzen, belar jalea dira, baina hauek etortzen zaizkigu urrunetik, hauek ere Siberia ingurutik. Eta behitu, zelako lumaje edarra daukan hemen ikusten dugun hegaztitxonek. Guaz, besteran batzuk ikustera, ze ingurutik nik uste dut gehiago daudela. Ia ikusten dugu zen. Lo ere ikusi ditut, beste hegazti benetan polit bat, naiz eta lotan egon orain, hemen ikusten duguna. Ontxe urreratuko dago, eta hementxe zuen aurrean ahate bustan luze bat. Hauek ere neguan gurera etortzen diran hegazti benetan polit eta bitxiak. Behitu zenbat gauza ikusteko eta ikasteko aukera daukagon naturara hurbildu zer. Lehen, gure basoetako hegaztiak ikusi ditugu, baina orain gure erreka eta gure ezegunetako hegaztiekin gabiltza. Eta behitu zelako irudi, politak eskaintzen dizkigun gaur Urdaibaiko padura honek. Saiatu gaitezen beste batzuk ikusten. Eta gero ja, adibide praktiko batetara pasatuko gara. Bai, guazen disfrutatzera, lehen hegazti baltzak ikusi ditugu orain, hegazti zuriak ikusiko ditugu, eta hemen saiatuko gara ikusten, danok artean, fijatu zaitezte, ze nolako hegazti polita, lertxuntxo itzaina. Hauek ere, hementxe, gure artean etortzen direnak, iluntzero, etortzen dira lo egiten padura hauetara, eta egunean zehar hortxe ibiltzen dira, landetan eta belardietan, haziendarekin ibiltzen dira, eta hantxe jaten, eta zelako polita. Eta entzun ezazu ere, gure atzean, eta gure mikrofonetatik zer nolako abez batza edo korua entzuten den, kontzertu bat, hegaztiz beteriko doinuak. Entzuten dira araba zozoak, entzuten dira ahate txistulariak, zozoa ere entzun du, txantxangorria ere, eta hegaztiak eta aztertzeko orduan zuek basora zoaztenean, edo edozein ingurutara zoaztenean, ez da bakarrik bistaz ikusteko gauza bat. Hegaztiak bakoitzak bere hizkuntza daukate, eta bere hizkuntza horretan, ezagutzen baditugu hizkuntza horiek, jakin genezake nork hitz egiten dituen. Eta hori izaten da, politen eretariko bat hegaztietan, belarriak zabal-zabalik izatea, naturara hurbiltzen garenean, eta beraien doinuekin identifikatzen saiatzea. Hemen behitu, karrabasoa, ubarroia, gaztetxo bat, goazen hurbiltzera bere plumaje polita ikusteko, ikusten duzu hemen, nola dagoen moldatuta zelako hanka dituen, igerian egiteko hanka, arrainak harrapatzeko arpoi baten moduko mokoa,
begiak esmeralda kolorekoak, berdea, oso politak, eta, bueno, waterproof izeneko, lumajea, ez da, uraren kontrakoa. Oso adaptazio bikainak hegazti honek aurkisten dituena, benetan, ubarria. Eta orain, esan dugu, nola, gure inguruan eta badaudela hainbat eskola ikasten dutenak proiektuekin, eta batez ere hegaztiekin, gure inguruan behintzat. Eta horretariko batzuk dira, adibidez, Montor eskola eta musikako Urretxindorra eskola. 2006 urtetik daramagu beraiekin lanean, eta erakutsiko duzuet oraintxe bideo txiki bat, idea egiteko zuek, zen olako lanak egiten ditugun hegaztiekin eta eskola hauekin. Azken finean zuek irakuskuntzan zabiltzate, eta nire asmoa izango litzake, gure asmoa hemen Urdaibai Berzenterretik, erakustea zuei guzti hori tresna bat, landu dezakezuela zuen inguruetan, zuen eskoletan, zuen etxeetatik, dana delakoa. Pentsa, gu hemen herri eskola txiki batzukin lanean gabiltza, 2006-tik, esan dizudan moduan, urtero, hegazti bat aukeratzen dute, proiektu moduan lan egiteko, eta hainbeste gauza egite dituzte. Eta, beraiekin bideotxo bat egin dugu, eta gustatuko litzaiake erakustea momentutxo batetan 2 minutu dira bideo honek esaten duena, ni joango naiz komentatzen, hortxe ikusten duguna, eta denok disfrutatzen adibide praktiko bat ikusteko asmotan. Gero joango gara beste puntu batzutara, zuek ez larritu ze hainbeste, nipiniko nahi zen txamurtxo batena, hainbeste eta hainbeste material daukagu, material hori, kurtsoan zaudeten guzti hori, segurenik bidaliko dizue, emailez bidaliko zaizkizue, eta norbaitek beste zerbait nahi baldin badu ere, kontaktuan jarri dadila gurekin, eta saiatuko gara gauzak bideratzen, ezta? Esandakoa, bideo txiki bat nahi dut jarri, saiatuko naiz jartzen, segundo bat, segundotxo bat, gelditu egin behar dut, segundo bat, oso garrantzitsua da, ondo joatia. Oso ondo. Ontxe, bideotxo hau eta ikusteko nola eskolako umeek, inguruko eskolako umeek, nola lantzen dituzten hegaztiak, beraientzako Urdaibai Berzenterra beraientzako beste gela bat da, eskolako beste gela bat, eta beraien nahi izaten dutenean, hurbiltzen dira hona, eta egiten dituzten beraien ikerketak, hegaztien zentsoak, identifikazioak, hegaztiekin lanak, eta behintzat naturara hurbiltzeko bide bat, ezta? Goazen bideoa ikusten. Bideoa nik komentatutakoa, Hementxe, hau da Berzenterreko ataria, edo esango genuke, eta hortxe gure migrazio mapa eta nondik datozkigun gure hegaztien guzti hori lantzen dute gure aurre 2 urtetatik hasi eta 12 urterako gure eskola umeek. Hordaz, gure gazteak. Ikusiko dugu nola beraiek lan egiten duten lehenengo gauzak ikertzen dituzte, noski, ez bakarrik Urdaibai Berzenterren, baita ere beraien eskoletan, badauzkate hegaztientzako janlekuak non hegaztiak hurbiltzen zaizkien, hurbiltzen zaizkie, batez ere janleku horietara, beraien janaria eta ipintzen dute, jarraipen bat egiten dute, eta programatuta daukate hurbiltzen diren hegazti horiek, bai apuntatzeko, zeintzu diren ikusteko, eta, lanketa itzela, segun eta zelako adina daukate, hortxe tarina dira da, badauzkate gela bereziak, hemen Urretxindorra herri eskola, musikakoa, eta badauzkate gela bereziak eta hemen Montor eskolakoak, Arteagan, Gauteiz Arteagan, eta lantzen dute zertu dauden, tailerrak egite dituzte, hegazti abienak, eskulanak, gero, hau da, gela jait bat edo, behatoki gela bat, hortik egite dituzte kontaketak, zeintzuk hegazti dauden, hori bai, badaukate materiala, teleskopioa prismatikoak eta hortxe egintzen dira lanean, gainera elkarrekintzan, egintzen dira gaztetxoenak helduenekin, bai, hasi 2 urteko gelatik eta hasi 12 urteko gelara bakoitza berana, baina elkarlanean. Hemen zentsoak bakoitzan, nivelaren arabera, hemen ikusten duzuez, margoketan, azalpenak ematen, ikusentzunezkoak egite dituzte,
Noski, baita ere egite dituzte abestiak, eskulanak, danetarikoak, hegaztitxo hauekin. Eraztunketa ere egiten dugu eskolatara goaz gauzak azaltzera, eta noski, badago beste izar bat, arrano arrantzalea, eta horrekin ere lan egiten dugu, eta lehen esandakoa, migrazioak aztertzen dituzten, nondik nora mugitzen diran, eta noski, gero, baita ere, beste eskola batzuekin, elkartrukea, batez ere bakoitzak beran esperientzia kontatzeko egiten ditugun konferentzien bitartez. Ospreys Freeways Linking Communities da oso proiektu polita, eta hainbat eskola biltzen gara urtero, mokosabalekin egindako moduan, hegaztiekin lan egiteko. Beraz, hauxe Urdaibai Berzenterretik, bai Montorre eta Urretxindorre eskolarekin epiritako adibide praktiko bat, ezta? Utziko dut hau bideoa, eta gero, komentatzea, ze lehen esan dizuet, hegaztiak daude gure inguruan, edonun, hasi Artikotik eta Antartikora, desertuetatik, mendipuntetan arte, gure etxeetatik, kanpora, hegaztiak beti present, gero eta gutxiago batzutan, baina beti present, eta beti present gainera gure kulturan ere. Eta bai, gure literaturan, gure abestietan, gure esara zarretan, adibidetxo batek jarriko dizuet, batez ere, hegaztitxo batekin, denok ezagutzen dugun hegaztitxo batekin. Denok, gehienok ezagutzen dugun hegaztitxo batekin. Jarriko dizuet hemen, hegaztia, eta, zer den jakina gozue. Hor da, eta ira. Txepetxa. Txepetxa. Jende askok pentsatzen du Euskal Herriko txoririk txikiena dela. Baina hori ere ez da horrela. Badaude hegazti txikitxoagoa, baina joko asko ematen duen hegaztia da, txepetxa. Gure kulturan, Euskal Herriko kulturan, txepetxa oso gaizki ikusitako hegaztia baita. Txepetxa, txepetxa pentsatu izan da, beti, suerte txarra ematen duen hegaztitxo bat dela. Hori bai, suerte txarra ematen duela, ze, kulturan, bai, kristautasuna iritsi zenean, beti kondaira bat suertatu da, nola, txantxangorria, beti, pertsonaje ona eta majua, hor zebiltzan basoan, eta halako baten Ama Birjina agertu omen zan, eta txepetxak Ama Birjinari zer eta kaka egin zion, edo zirina egin zion burutik bera. Eta hortxe agertu zen bustanikara ikusita. Zer egin zuen txepetxak, dan hori abizua ematen da, txepetxak kaka egin dio Ama Birjinari, eta ez da gizar da bestea, eta Aranon, komentatu zuen da, Aranon etorri zen txantxangorria, eta txantxangorriak Ama Birjinaren buru hori garbitu omen zuen. Batzuk dinote, txantxangorria zela, beste batzuk enara izan zela, beste gure herriko hegazti garrantzitsu eta importante bat etorri zela eta garbitu ziotela. Beraz, ordutik, bai nire inguruan behintzat, bai nire amonatik hasita, txepetxa beti txartzat hartutako hegaztia zen, deabruaren txoritxoa. Eta pentsa, 9 gramoko txoritxoa dezelako kaltea egin dezaken, ezta? Baina txepetxa txarrerako hartzen zen, kondaira askotan, eta txantxangorria eta enara salbatzaile moduan da hegazti ikutzezin moduan. Gehiago esango dizuet, badaude kultura asko eta asko, txepetxak, jarriko dut berriz, txepetxa eizatu egiten zutela, batez ere neguan, ze uste zan, neguan, txantxangorriak txepetxa kendu egiten zuela paretik, txantxangorriak agertzen dira pila bat neguan, txepetxak izkutatu egiten dira basoetan, eta pentsatze zuen, txantxangorriak nola txepetxa paretik kentzen zuela, eta badaude hainbat eta hainbat esaera zahar, gero joango zaizuena eta bidaliko zaizkizuenak, eta batek adibidez dino. Txantxangorria txantxate, zozoa dela mediante, txepetxa preso sartu dute. Eta hori da neguko esakera bat, esaten zena, hainbeste lekutan, Nafarroatik eta batez ere, eta Gipuzkoa inguruan ere asko, eta horrekin ematen zen, nola
negua iristear zegoen, txepetxa desagertu hasi egiten zen, txantxangorria gelditzen zen txepetxaren ordez, eta txepetxa albo batera botatzen zen, eskutura edo preso sartzen zuten, ezta? Eta txepetxak ikusten ez ziren bitartean, txantxangorriak ikusten zirela. Noski, badaude, beste hainbat eta hainbat ohitura ja gure mugetatik joaten direna, baina ikasteko eta oso polita direna. Adibidez, txepetxa, Irlandan inguruan eta oso hegazti famatua da. Dreolin, deitzen zaio, Dreolin. Eta badago egun berezi bat, San Esteban eguna, abenduak 26, hemendik gutxira, eta gaur egunen arte, Dreolin hau, normalean, abenduaren 26an eizatu egiten zen. Ateratzen ziren gazteak, txepetxaren bila, esaten zen txepetxaren bila joateko egun bat, txepetxa bizirik harrapatzeko eta kaiola batetan sartzeko, neguaren ezaugarri modura, eta sarritan lehen hil egiten zen, baina gaur egun ez. Gaur egun dagoeneko panpinak jartzen dira, egun horretan, San Esteban egunean, eta beraz, pentsa nola dagoen oso txertatuta hainbat kulturetan txepetxa. Ez hori bakarrik. Txepetxa ere, konturatu gaitezen, txorien errege, badaudela kondaira batzuk txorien errege izendatu zutela txepetxa. Eta zer gaitik errege bentza, zelako txikia den, baina oso abila eta argia. Eta bauden zeuden hor aspaldian, hegazti guztiak, aspaldiko gauza, hegazti guztiak bauden zeuden, errege baten zain, edo errege baten bila, eta erabaki zuten, errege bat aukeratzeko hegazti guztien artean, lehiaketa bat egitea. Eta zer lehiaketa, eta, ea ze hegaztik egiten zuen hegaz luzeen. Ze hegaztik egiten zuen urrunen hegaz, ezta? Eta horretarako, hantxe, aurkeztu ziren hegazti mota bakoitzeko, ordezkari bana, eta agertu ziren, arranoak, agertu ziren mikak, agertu ziren txepetxa, txantxangorria, txontak, ikusi ditugun, eta munduan dauden hegazti guztiak urreratu ziren, lehiaketa horretara. Eta halako batetan, halako batetan eman zuten irtera momentua, eta danakan lerroan zutela, pum! Atera ziren danak egaz, eta danak egaldatzen luzaroan, eta halako baten, txikitxoenak, noski, indar falta eta ego txikiak eta ez zuten aurrera askorik egiten da nekatzen hasita eta txikienak badanak gelditzen ziren da halako baten erregetxoa gelditu zen lehenengo, gero aurreratxoago txantxangorria, gero tarina eta txonta, eta gero aurrerago sosoak ere jarraitzen zuen, arranoak ondinoke, indartxu jarraitzen zuen, beleak eta mikak ere, eta halako batetan, sosoa ere gelditu zen, mika ere gelditu zen, ja dagoeneko erroia eta txoriandiak ere nekatzen hasiak zian, hainbeste kilometro eginda, eta ondino arranoa jarraitzen zuen, eta ia bakarrik arranoa zegoela, nekatzen hasi zen arranoa ere handik, ez dakiz eman 1000 kilometrora egaldatzen, eta pausatzera joan zenean, tatxan, zer gertatuko, eta arranoan lumartean txepetxa. Eskutatuta, txepetxa salto egin arranoan lumetatik, eta 3 metro gehiago egin zituen egaz, eta nork irabazi zuen? Txepetxak, eta txepetxa izendatu zuten txorien errege. Hori bai, noski, arranoa guztiz azarre, trikimailu egin zuelako, trampa egin zuelako, baita belea, baita gabiraia, baita astorea, bestelako gaztiak, eta orduan beraien artean gelditu ziren. Hemendik aurrera, zu errege izango zara, baina ikuste zaitugun bakoitzen zure atzetik joango gara eta jan egingo zaitugu. Beraz, ordudanik, pentsa ez emat temporatik ona, txepetxa gelditu, behar izan da beti izkutuan, basoan barruan sartuta, eta baita ere sasi artean sartuta, eta kanpora, landara eta inguruetara gutxitan agertzen den txoria da. Beraz, pagua eukidu, bere patua izan da, errege izatea txorien errege, baina, begiratu, eta hori holantxe gertatu zen aspaldian, beraz, pentsa zenbat gauza ikasi daitezkeen hegaztiekin. Baina ez bakarrik txepetxarekin, txantxangorriarekin, danarekin, gure kulturan sartzen bazarete, nik identifikatuta dauzkagu 169 kanta,
€169 kanta, ez da herriz esaten, hegazti buruzko kantak, euskeraz, euskeraz, hegazti buruzko kantak, gure hainbeste eta hainbeste kantarik eta taldek egiten dutena, arranoetatik hasi, txepetxatik hasi, txantxangorria, itoitzeko kanta, itoitzek daukan kanta polita, eta bestelako kanta batzuk. Segundotxo bat emango didazu ez, erakutsiko dizuet gaurko, gero kantatxo bat jarriko dugu, bukatzeko eta bai, baina erakutsiko dizuet gaurko beste protagonista bat oso polito dago, etorri barri da, gure kameran aurrean jarri da, arrano arrantzalea. Hortxe da, begiratu. Ai, kenduko naiz ni erditik, Zer erdian parean harrapatu. Hortxe. Ez dakit ikusten duzuen, amentxe. Poste, puntan, urbilduko nahi saldudan guztia, eta hemen, ikusten ditugu arabaz osoak, hor fondoan, hainbeste eta hainbeste, ointxe lolekura urbiltzen, eta parez pare, negua gurekin igarotzen ari den arrano arrantzalea. Izena ere badauka, gaztetxoek jarritekoa, umeek jarritekoa, muxa deitzen da. Urtero etortzen dena, 4 urtetik, 5 urtetik ona, etortzen ari dena, gure ingurura. Eta behituzlako irudi polita, katzean arabaz osoak, talde itzela, entzuten ditugu, doinu guzti hauek dira arabaz osenak, eta hemen parez pare arrano arrantzalea. Eta, noski, normalean, nik hainbeste abesti jartzen ditut, segundotxo bat, karriko dut agona, eta jarriko dut gauzatxo bat zuen danoekin partekatzeko. Eta bukatzen joateko, bai, noski bukatu beharko dugu, jarriko ditugu pare bat, txanone, segundo bat, horrela ipintzen baldin badut, nik uste dut ondo ikusten dugula. Hortxe, arrano arrantzalea, eta oso hegaztik garrantzitsua, guztiontzat, batez ere Urdaibairako eta gure inguruko eskola guztientzako. Arrano arrantzalearekin lanketa polit bat egiten ari dira eskola guztian, nik esan honetan Euskal Herriko eskola asko eta asko, gure zuzeneko kamararen bitartez, arrano arrantzaleen abia, udaberrian eta udan aztertzeko. Aurten lehenengo saiakera izan zen, saiatu ziren txitak aurrera ateratzen, eta hortxe hainbeste gauza gertatu ziren, txitak hil ziren, txita albino bat agertu zen hile izan ere. Eta eskoletatik iritsi zitzaizkigun hainbeste eta hainbeste mezu, jendeak jarraitu egite zuen eskolatara joan, sartze ziren ikustera nola zeuden, zer gertatzen zitzaien, nola hil ziren ere. Hori ere lantzen da, dueloa lantzeko oso ondo etorri zitzaien, eta badakit eskola, hainbeste eskolak landu zutela gai honekin heriotzaren kontua, ezta? Gure artean dagoen gauza bat, eta landu beharrekoa izan beharko litzakena gure eskola guztietan. Beraz, hegaztiak tresnatzat erabiliz, ez bakarrik beraietaz disfrutatzeko eta gozatzeko. Bai, oraintxe entzuten gabiltzan doinu guzti hauetaz, beraien irudiak ikusteko eta beraien presentziaz gozatzeko. Baina ez hori bakarrik, laguntzen gaituzte hainbat eta hainbat gauzetan. Eta behitu, zen nolako gauza politak egiten diren, gure inguruan, adibidez, arrano arrantzalearekin. Hemen, landutako kanta bat, oso garrantzitsua izan zen duela, urtetxo pare batzuk, eta eskolatan landu zana. Landu zan, bertoko eskola txikietan, musikako irakasleak hasita, eskola guztiek abestu zuten, abesti oso politan, lehenengo landu zuten abestia, egin zuten abesti bat, eta ondoren, abestia interpretatu egin zuten. Eta oraintxe erakutsiko dizuet bideo txiki bat, arrano arrantzaleari buruzko kanta, hau ez da izango azkenengo kanta, eta ikusiko duzuena, zuzenean, hementxe, disfrutatzeko kanta polit honekin arranoari buruzkoa eskola umeek egindakoa. Hortxe da, segundo da. Eta nahi baduzue, abestu, baldin badakizue.
Babitu, amentsi izan duzue, arrano arrantzaleri egindako kanta, Montorre eta Urretxindorrako ume bere irakaslearekin, Unai Egia Lekitxarrarekin egindako kanta benetan polita. Eta hori, bereik egindakoa. Baina gure kulturara bagoaz, bialeko zaizkizue hainbeste eta hainbeste material, lehen esan dudan moduan, eta bukatzeko, bukatuko dugu hasi garen txoritxoarekin, txepetxarekin hasi gara, benetan polita, txepetxa, jarriko dugu hemen danok ikusteko, eta beti gustatzen zaio bukatzea, gure, agertuko naiz, gure kulturan eta gure abestigintzan behintzat oso famatua izan den pertsona batekin, Xabier Leterekin, eta Pedro Maria Otañoren bertso batzuk abesten dituena txepetxari buruz aspaldian egindako abestia. Txepetxarekin egiten den moduan, benetan, hainbat eta hainbat hegaztirekin egiten dena, eta gure kulturan dagoena. Material guzti hori jasoko duzue, zuen etxeetan edo zuen korreatan, eta zerbait behar izan ezkero, badakizue, Urdaibai Berzenterra hemen dagoela, Gautegi Sarteagan, eta badaukagu korreo bat, urdaibai@bercenter.org, eta hortxe eskatu alduzuen nahi duzuen guztia, eta guk ahalegina egingo genuke zueri helarazten. Beraz, bukatzeko hementxe amaituko dugu txepetxaren kontuekin, txepetxarenak kontuarekin, eta Xabier Leteren kanta benetan polit honekin. Gozatu daizuen dano, formalak izan, ondo bizi, eta hurrengoan berriz ikusiko gara. Gero arte!